Terrorismoaz, indarkeriaz, euskal gatazkaz idazteko era asko izan da ere, fikzioak ematen du arrakalen artean, arakatzeko eta ñabardura eta kolore sorta desberdinen artean, sakontzeko eta behatzeko aukera. Iban Zaldua idazleak, azken 22 urteetan, gauzari buruz idatzita zituenak bildu eta nola izan garen gauza ipuin bilduman eman ditu argitara. Iradokitzailea da ipuin bilduma honen izenburua, Iban. Irakurlea interpelatuta sentiarazi dezakeen hasieratik. Bai, hori zen pixkat helburua, azken finean euskal gatazka izan da gauzari potoloena gertatu zaiguna hemen azken urteetan. Eta ero badago jolasteko, ez gogo bat ere gauza deitzen geniolako kuadrillan, ez gatazkari hain zuzen ere. Europa Biltzar Jauregiko goiko lorategian gaude orain, ikuspegia hiriarekiko aldatu egiten da, geruzak, ñabardurak eta eraldaketak ageri dira, zeure fikzio lanarekin alderatu daiteke? Bueno, niri metaforak egitetzen gehiago gustatzen, baina bai, egin daiteke alderaketa bat, nolabait ikuspegi kaleidoskopiko bat, ez pixkat anitz bat eman nahi dudan neurrian, gatazka izan denari buruz, bego metafora beraz. Zeure idazteko erak, errealitatea berak bihurrituko diola irakurleari dio Uxue Paulazak liburu honen kontrazalean. Ados zaude? Bai, hori da pixkat helburuetako bat, ez. David Foster Wallaceek esaten zuen ez, literatura dela urduriak lasaitzeko edo lasaiak urduritzeko. Nik uste dut bigarren taldekoa naizela, ez, lasaiak urduritzeko helburua duen literatura bat egiten saiatzen naiz, batzutan bintzat. Literatur kritikari bat gonbidatu duzu elkarrizketaren ondarrera, nor izango da? Mikel Ayerbe, unibertsitateko kritikari bat, baina baita ibili dena, ez kritika zibilean, ez egunkarietan pixka bat borrokan. Norbaiti berrozia ala beltza izan zitekeela otu bazitzaion ere. 10 minutuko eztabaidatxo baten ondoren hipotesia baztertzea erabaki genuen. Erreparatu aldiozu tripari. Hori ez da beltza ni badioz. Ipuin bilduma honetan batu dituzun narrazioetako batzuk argitaratuta zeuden beste zenbait liburutan, eta ia denak gaztelaniazko como si todo hubiera pasado liburuan euskal gatazkari buruzkoak guztiak. Bai, badago zera, ez pixka bat gehikuntza bat, ez, liburu hartan bildu nituen 52 ipuin, honetan 60, eta beraz, osoagoa izango litzateke bilduma hau, baina bai, nahi nun pixka bat retrospektiba bat egin gaiari buruz idatzi dudan guztiaren inguruan, baita hortik solte ere liburuetan agertzen zen ipuinen bat ere, eta biribildu, ez, hain zuzen ere ipuin berri batzuekin ere. Ipuinetako pertsonaiak agertoki batean ipintzen dituzu eta hortik aurrera haien interesak hasiera batean ematen ez badu ere lotuagoak egon daitezkela ikusi egiten da. Zeure fikzioa egiteko era da garaian garaiko errealitatearen isla? Nik uste dut badagoela hortik, ipuin batzuk bai daude oso esan dezagun denbora errealean grabatuta, ez, idatzita, momentu jakin batean, euskal gatazkari dagokionean, zerbaitek nolabait interpelatu egin baldin manau, edo zerbaitek eskatu egin baldin manau, horri buruz idazteko joera neukan. Eta ero daude beste ipuin batzu non agian gailendu egiten dena begirada gehiago historikoa, ez, zein izen deni evoluzioa, eta hor gehiago egiten dudan narratiba historikoa nolabait esateko, ez, naiz eta ez den historikoa, zeren, nire garaian gertatutako zerbait da, nik bizi izan dudana, edo nire ingurukoek bizi izan dutena, ez. Baina bai dago, ez, pixka desberdintasun hori, ez. Eta bai, zuzeneko horietan dudarik gabe badago, ez, eguneko pultsoa, ez, jasotzeko alegina. Eta kasu batzuetan ere esango nuke, bai, osagarri biografiko, autobiografiko
handiagoak direla, nire ustez dena den okerren funtzionatzen duten ipuinak gerora begira, ez hau da, inmanentzia gutxiago daukatenak eskasu batzuetan. Esango zenuke indarkeriaz hitz egiteko ironiaren erabilpena gaiari pisua arintzeko izan daitekeela ona, edo tabua den gai bati buruz hitz egiteko lagungarria da? Depende, nik ez zait iruditzen arintze bat ekartzen duenik ironia, ez baizik eta gauzak beste ikuspegi batetik begiratzeko eta disekzionatzeko nolabait abiliezia daukan ironia da interesatzen zaidana. Ez ironia pisua kentzeko, ez humorea ere pisua kentzeko, nik zer dakit, ez 8 apellidos baskosek edo egiten zuen bezala, baizik eta beste alderdi batetik begiratzeko. Ni alde horretatik, eta ironia azken finean humorearen aldaera bada, iruditzen zait, Chestertonek esate zuen bezala, edo zer gauza tratatu daitekela humorez. Ez hor kuestioa dela noiz, tratatu dezakezun edo ez humorez. Eta nik uste dut kontu batzuk tratatu izan direnez batez ere epikatik edo tragediatik edo patetismotik, literaturak egin dezaken beste ekarpen bat dela zuzen ere ironiatik tratatzea, beti ere horrek balio baldin badu argitzeko. Eta ni horretan saiatzen naiz, ja lortzen dudan ez dakit, baina saiatzen naiz batzutan, zeren ez da nere trama bakarra ironia, ez osak tratatzeko, badaude beste erabateko ipuinak ere, bilduman. Ibon Egainak bere hitzaurrean aipatzen du liburu hau pieza txikiz osatutako mosaiko bat dela. Alde horretatik galdetu nahi dizute liburu hau ere Euskal Gatazkaren errelato bat ere ote den. Esango nuke relatoetako bat dela, ez dudari gabe. Hau da, ni ikuspegi batetik egin dut, ikuspegi hori seguru asko ere joan da ere zehozer aldatzen edo modulatzen urteetan zehar. Eta bai, emaitza lehen esan dut nobelaren aipatzerakoan, ez bada nola baiteko, horri ekiteko ikuspegi multidimensional edo kaleidoskopiko bat. Behintzat, aleginez. Aleginez, eta baita nola baite nahi gabe, zeren eta hasiera batean honi buruz idazten hasten zarenean ez daukazu proiektu bat urteetan zehar luzatutuko zena, besteak bestez genekilako zenbat iraun behar zuen honek, baina emaitza bai du hortik pixka bat, bai tesela txiki ez osatutako nola baiteko errelatoetako bada, baina nik uste dut hori, batzutan esaten da bi errelato daudela, nik uste dut askoz ere gehiago daudela, eta horietako bat gehiago da, literaturaren ikuspegitik egindakoa ere ez dena, ere zentrala niretzako. Garai ilunetan idatzitako ipuinak dira hemen batu dituzun asko. Alde horretatik autozentsurak lekua izan du zure literatur sormenean? Bai, imaginatzen dut, nik uste dut idazle guztiok egiten diogula aurre mota bateko edo bestelako autozentsurari, eta ez bakarrik gai honi buruz ari garenean, baizik eta edozein gairi buruz ari garenean. Ni alde horretatik seguru asko saiatu naiz hori, esate baterako biktimak mota guztietakoak ez aspiratzen, ez iraintzen, ez azpian uzten esate baterako. Nik uste hortik izan dudala agian kontentziorik handiena, biktimen gaia nola tratatzea, zeren iruditzen zait kasu batzuetan horretan desmasiak egon direla eta egoten direla idazle batzuen aldetik. Baina bestalde naiz gehiegi frenatu, gai batzuk niri iruditzen zitzaizkidanak hain zuzen ere gehiegi ateratzen ez direnak euskarazko literaturan tratatzeko. Orduan ez dut sentitzen ohikoa dudana, baino autozentsura maila altuagoa erabili dudan gai honekin, ez dakit, beste edozein gai ikutzen dudanean horrekin konparatuta,
Bueno, Josune López naiz eta aurkeztuko dizuen nire lehenengo liburua, La memoria del alma. Hemen daukagu Luna, gure protagonista da, eta da 38ko emakume bat. Bizitzaren momentu zail batean dago, bere amari diagnostikatu diote Alzheimerra, eta bere senarrarekin ez dago ondo ez da ere. Bere bizitzaren oinarriak erortzen ari zaio. Gainera bere amak hasten da aipatzen pertsona batzuk bera ez dakiela zeintzu diren. Inguruko familia osoa esaten dio ez dela importantea eta usteko horrela. Baina berak usten du bere amarentzako pertsonak garrantzitsuak izan direla. Bueno, hasten da galdetzen eta azkenean ezagutzen du bere amaren istorioa eta baita ere bere istorioa. Eta hasten du bidai bat eta bidai horretan ezagutzen du bere amaren istorioa. Liburu honetan aurkituko duguna dira sentimentuak, unibertsalak, eta nola eramaten dute ere Alzheimerko familia, nola eramaten dute azkenean Alzheimerra, nola sentitzen dute ingurukoak, eta baita ere hori, bizitzan hartzen ditugun erabakiak, nola edozein momentuan atera daitezke eta sekretuak ezin direla gorde betirako. Hamarkada joan da etak armak utzi zituenetik, beraz denbora pasatu da, denbora horrek gai hau tratatzeko, ikusteko, hausnartzeko behar den distantzia eman digu? Bai, badago distantzia bat nik uste dut, eta distantziak aldatu egiten ditu abordatzeko erak, ez. Nik neuke nire ipuinetan iruditzen zait badagoela, ez, desberdintasun bat, hori, ez, denbora errealean idazten nuenean kontuari buruz, edo distantzia batetik idazten dudanean, ez, orain, eta desberdintasunetako bat izango litzateke, eta nik uste dut hori ere beste egile batzuengan nabaria dela, ez, agian garai batean gehiago idazten genuen gatazka berari buruz, eta orain gehiago gaia bihurtzen hasten da gatazkaren inguruko errelatoa, ez? Errelato famatu hori, ez? Edo errelato famatu horiek, ez? Orduan horrek ja desberdintasun bat, ez? Hau da, lehen aipatu dudana, ez? Hasieran agian literatura erabat garaikidea egiten genuen, eta orain ja literatura historikoa egiten hasi gera, ez? Orduan horrek nik uste dut idazteko era aldatu egiten duela, ez? Guztiongan aldatu egin duela. Badago hainbat arrazoiengatik hau guztia ahazteko gogo bat, erruduntasuna izan daiteke horietako bat? Bai, imaginatzen dut badagoela, ez badaukagula halako sektore batzuetan batez ere esango nuke, beste batzuetan ez diten beste erruduntasunik ikusten, ez, baina bai, gizarte bezala, zer egin dugun, ez, zer egin dugun hau gertatzeko, hau hainbeste luzatzeko, zer egin ez dugun agian ere izango litzateke hor galdera. Baina nik uste dut agian erreduntasunaz gain, eta ez dakit gehiago, ez ote den egon nekea ere bai, ez. Orduan, ez bizigea gizarte, en fin, ez postindustrial, kapitalista, hipergaratu batean, en fin, non klase ertainaren ez utopiak betetzen du praktikamente imaginario guztiak, eta hemen genuen arazo bat horretaz disfrutatzeko, ez, gozatzeko aukera uzten ez ziguna, edo ez, gozatzen genuen, baina hori, ez, agian erruduntasun batekin, ez, eta horretaz libratzeak, ez ote digun, ez, niko batzen ez, atxagak esan zuen horretaz, ez, en fin, ez, 2 metro edo ez dakitzen metro erdi, ez, flotatzearen ingurukoa, ez ote den hori, ez, pixuarena, ez, eta orduan ja, en fin, ez nolabait la jouissance, ez, ja, disfrutatu dezakegu pixu hori gabe, eta agian nolabait ahazteko aleginak baote duen hortik zeo zer, ez. Naizetan ikuste dudan, ze kuriosoa da, batzutan hori, ez, ahanztura horren alde egiten dutenek, adibidez, Gerra Zibila eta Republika eta oso presente daukate, ez. Orduan, en fin, igual dena gogoratu behar dugu, baita hau ere, ez. Eta, hor literatura agian zeo zer egin dezake. Asko dago oraindik ere kontatzeko edo ezkutuan geratu diren hainbait gauza hobe da horrela gelditzea? Ez, ni kontalari bat naiz, ni beti kontatzearen alde egongo naiz, eta orduan nik uste badagoela, ez, kontatzeko. Ez dakit fikzio mailan, ez,
niri batzutan galdetzen didate, bueno, eta hemendik aurrera etaren zama gabe aterako dira asko zer novela hobeak eta ipuin hobeak asuntoari buruz, ez dakit. Zeren eta indarrean zegoen bitartean eginda literatura ona, baita literatura txarra ere, ez? Eta baita erdipurdikoa ere noski. Eta imaginatzen dut fikziozko literatura ona, txarra eta erdipurdikoa egiten jarraituko dela ondoren ere, ez? Baina bai agian ez hori ez gatazkaren parterik violentoenaz libratu izanak bai ekarriko ditu orain arte ez eskutuan egon diren eta ezin izan diren dela prekauzioz, dela beldurrez, historio horiek eta ikuspegi horiek ateratzeko aukera emango du. Eta agian ez hainbeste fikzioaren alorrean, naiz eta hortik elikatuko den fikzioa ere, baizik eta memoriaren edo autobiografiaren edo ez nolabait literatura berez historikoaren, historiaren ikuspegitik. Nik uste hor egongo dela ekarpena, arraroa izango litzateke ez gertatzea, zeren gauza batzuk hori eskutuan mantendu egin dira eta aterako dira, eta ona da ateratzea, zeren mantentzen diren, eskutuan mantentzen diren gauzak usteltzeko joera daukate. Pop musika eta rocka garrantzitsuak izan dira zure literatur lanetan. Urte ilun haietan korronte eta kultur mugimendu ezberdinak zeuden seinale. Bueno, nik uste batak ez duela besteak kentzen, ez? Nola, garaini ilunak ikusten ditugu gaur egunetik, baina nik 80ko hamarkada bai, ez? Gogoratzen dut bere iluntasun momentu horiekin, baina kulturalki oso bizia izan zen, ez? Eta gero iruditzen zait, gauza oso terribleak gertatzen ziren, baina agian konparatuta gero 80ko 2000ko hamarkadarekin adibidez zegoen esperantza gehiago, ez? Eta optimismo gehiago, eta diktaduratik libratu izan beharriek ere ireki zituen ate asko alde horretatik. Literaturari bakarri begiratuta, 80ko hamarkadan euskal ipuingintzak izan zuen estandak, ez nolabait esateko, horren isla da, baina berdin hitzein genezake hori, ez, rock aldean gertatu ziren, musika aldean gertatu ziren aldaketez, rock radikal guztiarekin, eta beste korronte batzuekin, baina 80ko hamarkadara joaten baldin badera gauza berbera, ez, euskal poparen ikuspegia hartzen baldin badegu, ez. Orduan, garai ilunak eta ez dut esango hobeak onak diren sorkuntzarako, ez, baina, ez dut uste kontraesankorra denik gauza bestearekin. Eta gero, garai ilunak agian gaur egunetik begitatzen zaizkigu, baina orduan sartuta zeudenean, ez, agian ez ziren horren beste, ez. Eta hortan dago paradoja, eta hor bai dago, ez, nire ipuinetarako, ez, humus bat, ez. 21. mendeko gazte askok ez dituzte terrorismoaren edo indarkeriaren edo izuaren urte ilun horiek ezagutu, edo ez diegu horietaz hitz egin horren bestez ipuin liburu hau oroimen ariketa bat izan daiteke ere? Bai, nik uste badaukala ez komponente hori, ez, eta gainera hori ikuspegi eta alderdi oso ezberdinetatik gaia jorratzen duen neurrian, sinistu nahiko nuke, alde horretatik nahiko osoa izan daitekela, ez. Baina da ikuspegi bat, ez, literaturatik egiten dena, eta literatura da ñabarduraren, ez, grisak investigatzeko, ez, arakatzeko lekua, eta orduan hori nik uste ere presente izan behar dugula, ez, hau da, literaturak ez duela inoiz ordezkatu behar, edo lukela ordezkatu behar, historia, ez, ofiziala edo alako konsenso batera iristea izango litzateke alde horretatik onena, ez, eta literatura orduan horren osagarri izatea, ez. Neri literatura bihurtzen denean hain zuzen ere, eta hori gertatzen da batzuetan, ez, fenomeno bat, literario batzuekin, ez, eztabaida historikoaren erdigune, seinale gauzak, hain zuzen ere, ikuspegi bateratu bat egiteko orduan, lortzeko orduan ez gerala ondo egiten ari, ez. Baina, enau bere harritzen, ez, gerra zibilarekin ere ez geha itxi, ez konsensu batera orduan honekin iristea ere iruditzen zait zaila, ez. Baina osagarri bezala, literatura iruditzen zait
importantea, ez? Eta ni horrela iritsi nintzen gatazkaren literaturara, ez? Irakurtzen nire aurretik horri inguruan idatzi duten euskal idazleak. Iruditzen zitzaidalako haiek kontatzen zidatena batzutan signifikatiboa zela egunkarietan edo politikariei irakurtzen entzuten nizkien gauzak baino. Ez naiz ni oso behartu zalea, baina nik uste dut klasiko hau, Michel de Montaignen entsaiuak irakurtzeko moduko liburu bat dela, Eduardo Gilberaren itzulpenean, eta dena hemen dagoelako. Orain dela 4-5 mende idatzita izan arren, oso gaurko liburu bat. Bueno, azken aldian irakurri ditudan poema liburuen artean, azpimarratuko nuke Eduardo Moga, idazle katalanaren Tu no morirás poema bilduma. Amodio eta desamodioaren gaia ertz guztietatik jorratzen duelako. Ziur aski, Xoderlo de la Cloren harreman arriskutsuak horixe enuke kenduko. Batetik eskutitzen bidez idatzita dagoelako, eskutitzen bidezko novela batelako, eta jada, ez dakit, idazten ote ditugun garai batean idazten genituen gutunak, eta bestetik hor agertzen diren pertsonaiak, Mertel Marquesa beste batzuen artean bereziki interesgarriak direlako. Nola erabil daitekeen maitasuna besteak beste botere arma gisa. Ez diterran bada esposatzen izenetik beretik. Danseni zalduna ez dudala gehiago maitatzen ahalko. Halakorik ezin. Mikel Ayerbe literatur kritikaria gonbidatu duzu saiora, Iban, zergatik? Ekarri dut lehenengo eta behin, niri kritikariak iruditzen zaizkidalako oso importanteak gure ekosistema literarioan, eta berez hor barruan Mikel iruditzen zait, zintzo eta hor lan egin duen horietakoa, bai unibertsitate mailan, baita egiten zuenean, prentsa mailako kritikan oso importantea dena, ez. Baina, nik batez ere ekartzen dut alde batetik Laguna delako ere bai, eta Laguna nik ezagutu nuen irakurle klub batean, nik ezagutzen dut irakurle bezala, oinezko irakurle bezala, non hain zuzen ere literaturaren pasioa eta entusiasmoa konpartitzeko leku bat zen, eta hor ikuste duzun, non dagoen irakurleon bat, orduan ekarri dut batez ere irakurleon badelako. Nik esan dezaket egin diaten piroporiko benetakoa hori izan dela, benetan irakurtzen asko gustatzen zait, eta gainera Iban Zaldua idazlea, kritikaria, baina nik aitortu behar diot baita ere irakaslea ere izan dudala irakurle klubetan, nik karrera ikasi nuen literatura Bartzelonan eta baina benetan euskal literatura hitz egiten, eztabaidatzen, kezkatzen, argudiatzen irakurle klubean, Gasteizko irakurle klubean hasi nintzen, barkatu. Eta hor daramagu oraindik ere, 20 urte egiten ditu aurten, eta nien nintzen lehenengo urteetan egon, hemen kanpoan nengolako, baina oraindik ere konplizitate hori mantentzen dugu neurri batean, irakurketa konpartitu, hitz egin, eta hori da nik literaturari ere eskatzen dio dana, ze horrek asko ematen di niri irakurle izatea zaratago. Eztabaidatzeko espaldin bada, ez dakit literatura zertarako den, bizitzen laguntzen digu eta horrek dudarik gabe eskatzen du eztabaida. Iban, irakurri dizut esaten benetako literatur kritikak espazio gerota txikiagoa daukala batez ere medioetan, zer egin daiteke plaza hori berreskuratzeko? Espazio gehiago eman dudarik gabe, nik uste dut aldatu beharko lirateke asko gauzak, nik uste dut, zeren gaur egun geroz eta gehiago merkatuak, inkluso gurea bezalako esparru txiki batean garrantzi gehiago duen testu inguruan, kritikak galtzen du. Eta hori ikusten da literatur suplemento guztietan, eta agian gurean ezain beste txikiagoa delako, baina ere gertatu da nik uste dut hori. Baina nik uste dut irreversiblea dela, pesimista bat naiz alde horretatik. Nik esango nuke batzutan balio gehiegi ematen zaiola, berezik kritika negatiboa direnean eta egurra tarteko eta hor dago morbotik oraindik ere kritikak daukan asko, baina iruditzen zait baita ere jarduna ere aldatu egin dela neurri batean
literatura berak ere presentzia egin batean edo balioa neurri batean, gauzak azaltzeko, kultura bezala, mugitzen ari delako, esango, aspiratzen ari dela, baina bai igual gauza batzuk mugitzen ari dira, eta hor ez bakarrik prentsako kritika eta baizik eta hori eskoletan eztabaidatzea, kritika baino baita ere ikuspegi kritiko bat izatea irakurtzen duzun hortaz gustuaz haratago, gustatu zait, ez zait gustatu, gustatu zaizu, zergatik gustatu zaizu, zergatik ez zaizu gustatu. Eta hor irakaspenak, hor hezkuntza badago horren atzean ere, eta hori landu egin behar da. Eta ez dakinik bereziki lantzen den. Lana da, eta nik uste dut lanari ies egiten diogula geroz eta gehiago, oroar. Leku bat naiz. Oso gustoko dudan idazle bat Carson McCullers da, bereziki bere ipuingintza gustatzen zait. Eta zergatik gustatzen zaidan, oso berezia da, oso nortasun handiko idazlea da. Eta bereziki begiratzen duena gizartean bazterretan daudenei begira egoten da. Berak batez ere maitasunari buruz hitz egiten du, edo maitasuna sentitzeko edo gozatzeko ezintasunari buruz. Maitasunaz, ahuldadeaz, pertsonen ahuldadeaz hitz egiten du. Bere bizitza ere norberaren bizitzaren ahuldadea edo pertsonaren ahuldadea aitortuz. The sources of creation are very mysterious, and I don't think one can find them by just looking for them. Badago gai bat ere agertzen dena bere obran, oso konstante bat dena, eta da inkomunikazioa. Berak sentitzen duen isolamendua. Jendartean sentitu dezakezun isolamendu hori. Eta niri hori oso ezaguna egiten zait, oso nerea ere egiten zait. Eta nire lanetan ere askotan agertzen den zerbait da, Nola aukeratzen dituen hitzak, aukeratzen dituen eszenak, dira oso zehatzak, oso adierazkorrak. Hau da, hori esan da bakarrik asko esaten dute, azpian karga handia daramate, bere hitzek. Hori ere oso erakargarria egiten zait, eta baita ere idazketan daukan nolabaiteko kontentzioa. Fikzioa eta bizitza oso elkarturik daude, bere bizitzan gaixotasuna, txikitatik gaixorik egon zen neska izan zen. Horrek nik uste dut asko markatzen duela edo markatu duela bere idazteko modua. Bizitza zaila izan zuen, konfliktiboa, adibidez maitasunean eskondu egin zen, baina oso modu tragikoan bukatu zen bere buruaz beste egin zuen bere senarrak. Egon da bere bizitza ere indarkeria eskutu bat gero agertzen dena ere bere obran. Euria ari zuen goiz hartan, eta artean oso ilun zegoen. Mutila tranbia kafera heldu zenean, ia bukatua zuen bere ibilbidea, eta kafe bat hartzera sartu zen. Gau osoan irekita egoten zen lokala. Zuhaitz bat, arkaitz bat, hodei bat. Zergatik gustatzen zaidan? Ez dakit. Eta horregatik gustatzen zait. Askotan irakurri dudan ipuin bada, eta oraindik ez dakit zer den zehazki hainbeste erakartzen nauena, eta misterio horrek ere bere pixua dauka, ez? Ez da zaila, ez dago urru. Mikel, literatur kritikaria zaren aldetik eta irakurlea Ibanek esan digun bezala, zer irizten diozu Ibanek idatzitako edo batutako ipuin bilduma honi? Nik esan behar dut hori, Iban Zalduaren nola izan garen gauza liburuak, Iban Zalduaren literaturak ekarpen asko egin ditu, baina kasu hontan gatazkaren inguruko literaturaren antologia bat den neurrian, batetik ipuingintzaren golpe bat iruditzen zait, ipuingintza aldetik mailan ematen den kolpe bat, eta bestetik iruditzen zait baita ere gatazkaren literaturaren ikuspuntu original bat ere eskaintzen duela, ze Iban Zalduak bere
maniak, obsesioak, gustuak ditu, metafikzioa, zientzia fikzioa, fantasia, baina realismoari uko egin gabe, eta nik uste ikuspuntu original bat ere eskaintzen duela liburuak. Ipuinak onak izatea zaratago, 60 ipuinetatik denetarik egongo da. Baina ahots bat, estilo bat, eta ikuspuntu original bat, eta hori gaur egun asko da. Zer eginkizun izan du eta du euskal literaturak euskal gatazka zer den ulertzeko? Bueno, nik uste dut literaturak duen eginkizuna, ez? Eta da alde batetik topiekoetatik ihes egitea. Ez zuzen ere, prentxan edo soziologia merkean edo politikakerien alorrean dauden ikuspegi zurrunak eta txurita beltzeko hietatik ihes egitea eta ñabarduraren alorra esploratzea. Eta esango nuke, literatur lan batzuek hori hobeto egiten dute, beste batzuek baina hori dela, literaturaren eginkizun nagusia gai honekin bezala beste dozeinekin. Eta nik gehituko nioke Ibanek esan duenari baitaren, nire esperientzia propiotik ipuinak bihurtu daitezke baita ere aitzakia, gauza batzuei buruz hitz egiteko, nik eskoletan hitz egin duzu transmisioaren kontuaz eta nik literatur eskoletan badaukagu Euskal Gatazka Euskal Literaturan izeneko gai bat, gaur egungo literatur joerak izeneko ikasgaian, eta hor bloke bat eskaintzen diogu gatazkaren representazio askotarikoei, eta ipuin askok balio ez ipuinak horretarako direlako. Ipuinak ez dira asmo horrekin sortu nire ustez, baina nahi gabe ipuinari buruz hitz egiterakoan ateratzen dira, agian ezagutzen ez ditziren gauzak, ez nuen uste horrela zela, ez nuen uste aspalditik zetorren kontua zenik, eta orduan, bai balio izan digula, pixkat lehen aipatu duzuen, oroimen ariketa hori egiteko ere, ipuinaz haratago, ez? Baina beste baldetik, hori mekanismoak ahotsan iztasuna, hor dago ipuinak eskain dezakeena baita ere, ez? Eskoletan ipuinak lantzen ditugu asko, ze ipuina bada genero bat, laburra izateak erraztasuna ematen du, neurriari dagokionez, egun batetik bestera ipuinak bidaltzeko nobelak bere muga ditu, lantzen ditugu, eta baina ipuinan zehar lerroz lerro eta lerro artez joan zaitezke aztertzen, ez? Da horrek ematen du bide, beste gauza batutaz hitz egiteko, eta hori esperientzia propioz diot baita ere. Urrun, hain urrun eta hain luzaz. Zenbat urrats, zenbat bide, ura eta ura, zenbat urgazi, gerizatu, goxatu, berotu, zeren xerkada bile ekaitza zeharkatu duena, non du abia hitz galduak, antzitako historiak non daude kukutuak, karrika bustien memoria dute zubi, leio egia pausaleku. Ispiluaren mugan, aldebiak elkarri begira daudelarik, orduan dira elkartzen, ametsak eta doinuak, bakardadeak eta besarkadak. Bat eginik saldo dira, bat eginik salbu dira. Ziburuko 3. euskal liburu eta disko azoka. Ekainaren 4 larunbatarekin Pilota plazan. Hemen ezer gertatu ez delako ideiaren kontrako antidotoa izan daiteke liburu honen irakurketa? Ondo legoke ala balitz, irakurle batzuentzako horretara iristeko modua baldin bada ondo iruditzen zait. Baina nik esango nuke gatazkaren inguruko literatura gehienak duela ere, helburu hori alde horretatik gogoratu behar ditugu. Aurretik egon direnak ez honi buruz idazten, zen niretzako hori oso importantea da, nik halako ipuinak ez nituzkeen idatziko baldin eta Jokin Muñoz, edo Bernardo Atxaga, edo Saizar Vitoria, edo Arantxa Urreta Bizkaia, edo Uxua Paulaza, edo irakurri espanitu. Eta ondoren jarraituko dira etortzen, eta horiek ere imaginatzen dute hori. Ez azteko balioko digutenak eta zirrikitu gehiago ere ikusteko eta gatazkari ikusten ez genizkion gauzak ikusteko. Historikotzat jo daitezkeen novela gutxi daude.
Alabaina, hirigoienen Babilonia hoietako bat dugu. Irati Jimenezek idatzitako hitzaurre batekin, haren edizio moderno bat publikatu da. Pandemiaren errepaso emozional eta soziala, kazetaritzaren ikuspegi kritikotik egina. Horixe da honintza enbeitaren izurritea saiakera kronika. Frustrazioak, damuak, hartutako eta batez ere hartu gabeko erabakiak txirikordatuz, Santi Leonek estreinako duen ipuin liburua osatu du. Ni arduratzen nau kontu batek literaturan azken aldinetan eta da entusiasmoarena. Ni entusiasmoaren oso alde nago, uste gauzak pasioz bizi behar direla eta literaturan batez ere, baina entusiasmoa razoitua izan behar da. Iruditze zait entusiasmoa kritikoa, hain zuzen ere lanen inguruko hausnarketarik, zergatik diren onak, zergatik ez diren horren onak, zergatik diren erdipurdikoak egiten ez duen entusiasmoak, ez zaidala gehiegi balio. Naiz eta entusiasmo horretan eta zer den ona eta zer den txar horretan ez jarri ados. Baina horren inguruan ere hitz egin behar dela, ezin dela bakarrik kritika onbera egin, kritika txarra ere behar dugu. Eta hori da, pixka bat, Bambi kritika bilatzen duten hauek dena ona da, iruditzen zait dena ezerrez ez dela ona esatea bezala.